Urteko hilabeteko lehen larun batero modura, Gernika Lumoko Merkatu plazan azoka berezia izan da abuztuaren 6an. Oraingoan ardoa eta makaioari eskainitako azoka berezia izan da. Euraldia lagun jendetza hurbildu zen goizeko 9:00 aurrera Merkatu plazara azoka berezi hontaz gozatzera. 4 ardo upategi euren ardoak saltzen ibili ziren, makaia hau dastaketa izan zen, 4 gazta ekoizle eta horretaz gainera, ogia eta euskal pastela, txakolina, artisauak eta baserriko generorik onenak.